Gurutzatako ospitalean erabilgarri dugu posta pneumatikoaren sare bat ospitaleko departamentu batetik bestera informazioa bidali ahal izateko. Kartutxoetarako odi labirinto handi horri esker informazioa helarazten dugu ospitaleko departamentu eta zerbitzuetara. Kartutxoak eskura izateak errazten du pazientei arreta eraginkorra ematea. Hainbat departamentuk kartutxoak bidali eta jasotzen dituzte etengabe, baina departamenturen batek jasotzen dituenak baino gehiago bidaltzen baditu, kartutxorik gabe garatuko da eta beraz, jolas amaituko da. Horrek dakarrena da, zenbait profesional sanitariok beren jarduera utzi eta kartutxoak bilatzen hasi beharra informazioa bidali ahal izateko, eta horrela, pazienteek itxaron beharreko denbora luzatzea eta langile sanitarioak nekatzea. Sistema honek guztiak behar bezala funtzionatzeko, ospitalean badago biltegi automatiko bat kartutxoak behar diren unean eskatzeko. Zuen laguntzari esker, biltegi hau beteta egongo da. 9-9-8 zenbakia markatu besterik ez duzu egin behar kartutxoak biltegira bidaltzeko. Eta 9-9-7 markatuz gero, eskatu aldituzue. Guztiok sistema hau erabili ahal izateko eta kalitatezko arreta emateko, elkartasunez erabili besterik ez dugu egin behar. Hau da, heltzen zaizkigun kartutxoak gure zerbitzuan edo departamentuan pilatu beharrean, biltegira itzuli. Horrela, unitate guztiak hornitu ahalko dira etengabe eta osasun arreta eraginkorra emateko gai izango gara profesional sanitarioen desgastea murriztuz. Ez dadila jolasa gelditu, markatu 9-9-8.